Otzaiaren 16an, Egibideren Molinuevo eta Jesus Obrero campusetan, Gasteizen, Gualikale Webquest erronkan parte hartu ezazu zure lagun taldearekin eta ezagutu zure mugikorrak eskutatzen duena. Gozatu larun bat goiza handitutako errealitatea erabiltzen duen ginkana honetan parte hartuz. Beste talde batzuekin lehiatu eta errealitate berriak ezagutzeko aukera izango duzu. 800 € banatuko dira talde irabazleen artean. 3 eta 6 lagunez osatutako taldeetan parte hart dezakezue. Doainik erregistratu edo informazio gehiago nahi baduzu, bizitatu gure webunea. Apunta zaitez, leku mugatuak daude.